argazki kamera trinkoek ez dute ahalbidetzen objektiboa aldatzea. Eta oso zaila da euren objektiboetan argi iragazkirik kokatzea. Argazki kamera erdi profesional eta profesionalek ordea bai. Hau izango dira bada, gure lanabezak nola erabiltzen diren ikusteko erabiliko ditugunak. Merkatuan objektiboaren eta argazki kameraren ainguralekoaren arabera bi eratako objektiboak aurkitu ahal dira. Batetik baion eta erakoak bira erdia medio lotzen direnak eta bestetik aribidez lotzen direnak. Objektiboak beren foku luzera kontuan hartuta hiru multzotan bana daitezke: angelu handikoak, estandarrak eta teleobjektiboak. Argazki kamera egile gehienek, argazki kamerarekin batera objektibo estandarra saltzen dute. Objektibo hauen ikusmen angelua berrogeita bost gradukoa da, giza begiarenaren antzekoa. Objektibo estandarraren bitartez, era askotako argazkiak egin ditzakegu. Izan ere, bere ikusmen angeluari esker, paisaia zabalak naiz pertsonaia bakartiak atera aldira bi kasuetan itxura honeko argazkiak lor daitezke. Gogoratu, angeluak edo foku luzerak mugatzen duela kuadroan sartu ahal izango dugun dekoratuaren tamaina. Horrela, objektiboak irurogei gradu baino handiagoko ikusmen angelua eskaintzen badu edo hogeita amabost milimetro baino gutxiagoko foku luzera, angelu haundiko objektiboa dela esan dezakegu. Teleobjektiboen ikusmen angelua berrogeita amar gradutik beherakoa izan oida eta foku luzera berrogeita amabost milimetrotik gorakoa. Baina objektiboek nola eragiten diete argazkiei? Eh? Zer nolako aukerak eskaintzen dizkigute? Zein da erabiltzeko modurik onena? Beno, egin dezagun aurrera pixkanaka. Jarraian, objektiboa aldatzeak kuadroan dauden elementuen perspektiban eragin zuzena daukala ikusiko dugu. Horretarako, hiru argazki egingo ditugu estandarrerekin bat, angelua handikoarekin beste bat, eta azkena teleobjektiboarekin. Jakina, hiru argazkietan kuadro tamaina bera aterako dugu. Hogeita sortzi milimetroko angelu handiko objektiboaz, sakontasun sentsazioa handiagoa lortuko dugu, atzealdeko objektuak txiki eta urrun agertzen baitzaizkigu. berrogeita amar milimetroko objektibo estandarraz, sakontasun sentsazioa galdu egiten dugu, atzealdeko objektuak gertuago agertzen baitzaizkigu. Eun eta hogeita mabost milimetroko teleobjektiboaz, atzealdeko objektuak are gertuago agertzen zaizkigu. gogoratu diafragmaren irekidura berdinarekin, zenbat eta txikiagoa den foku luzera, orduan eta sakontasuna handiagoa lortuko dugula. Esan dakoa frogatzen dugun bitartean, objektiboaren seinaleak irakurriz, sakontasuna nola kalkulatzen den ikasiko dugu. Horretarako, pertsonaia iru metrora jarrita, objektibo bakoitzarekin argazki bana egingo dugu, denak bost koma zeiko irekiduraz. Hogeita sortzin milimetroko angelu handiko objektiboaz egindako argazkian objektu guztiak fokaturik ikusten dira. Eta sakontasun eskalan zera irakur dezakegu. Bat koma metro eta infinitua bitartean dauden objektu guztiak fokaturik agertzen dira. berrogeita amar milimetroko objektibo estandarra erabiltzen dugunean, objektu guztiak ez dira fokaturik agertzen. Sakontasun eskalan, zera irakurtzen dugu. 2,2 metro eta 2,2 metro bitartean dauden objektuak agertzen dira fokaturik. Eun eta hogeita amabost milimetroko teleobjektiboarekin ateratako argazkian, sakontasuna nabarmen murriztu dela ikusten dugu. Eskalan zera irakur dezakegu. 2,9 metro eta 3,2 metro bitartean dauden objektuak agertzen dira fokaturik. Objektiboek eskaintzen dituzten beste aukera batzuk aztertzeko aholku praktiko batzuk emango dizkizuet jarraian. Angelu handiko objektiboak oso ondo datoz paisaia zabalak ateratzeko. Sakontasun handia eskaintzen dutenez, argazkiari sakontasun sentsazio handia ekartzen diote. Sakontasun sentsazioa indartu nahi izan ezkero, aurrealdean elementuren bat kokatu baino ez dugu egin behar. Angelu handiko objektiboek perspektiba sentsazio handiena ematen duten objektiboak dira aukeratutako elementua gertutik ateratzen denean. Jakina, kasu honetan elementua era bat eraldatua agertzen da. Angelu ahundiko objektiboak oso egokiak dira dekoratu txikietan argazkiak ateratzeko. Distantzia berean, dekoratuaren zati handiagoa hartzen baitute. Teleobjektiboak erretratuak egiteko dira proposak. Angelu haundiko objektiboek aurpegiko ezaugarriak eraldatzen dituzten bitartean, teleobjektiboek errealitatea zuzenago islatzen dute. Teleobjektiboek sakontasun txikiagoa albidetzen dute. Horregatik, argazkirako aukeratu dugun subjektu nagusia ahalik eta zehatzen fokatzea komeni da. Teleobjektiboak argazki kamerarekin egindako edozein mugimendu nabarmendu egiten du. Horregatik, argazkia egiterakoan, obturadorearen lastertasuna erabiltzen ari garen objektiboaren fokalaren antzekoa edo handiagoa izatea komeni da. Esaterako, objektiboa eun eta hogeita amabost milimetrokoa bada, lastertasuna segundoko eun eta hogeita bost izan beharko du gutxienez. Orain arte deskribatutako objektiboekin nekez atera ahal izango dugu dekoratuko nabardura txiki bat. Izan ere, argazki kamerarekin nabarduratxoaren ondo ondora joaten bagara, bere ala ohartuko gara ezinezkoa dela fokatzea. Lan hori egiteko, distantzia laburrean argazkiak egiteko bereziki prestaturik dauden lente bereziak erabili behar ditugu. Gaur egun teleobjektibo eta angelu handiko objektibo gehienek makro izeneko osagarria daukate. Makroa argazki kameratik oso gertu dauden gauzak ateratzeko aproposa den mekanismo optikoa baino ez da. Horrela egindako argazkiei makro argazkiak deituko diegu. Ustai odi eta luzatzeko auspoa makro argazkiak egiteko erabiltzen diren tresnak dira. Objektiboaren eta argazki kameraren artean kokatzen dira. Tresna hauen xedea fokatzeko gunea eta pelikula elkarrengandik urruntzea da. Horrela gertuago dauden objektuak behar bezala fokatzea lortzen da. Bukatzeko esan tresna hauek pelikulara iristen den argi kopurua murriztu egiten dutela. Argi iragazkiak oroar gardenak edo zehargarriak dira. Objektiboaren aurrean kokatuta, irudi erreala eraldatzeko erabiltzen dira. Zuri beltzeko argazkia koroar kontraste txikikoak izaten dira. Detaileak nabarmentzeko kolorezko argi iragazkiak erabil ditzakegu. Koloreko argi iragazkiek bere kolorekoa den oro argitu egiten dute eta bere kolorearen osagarria dena iluntzen. Ikus dezagun zertan datzan esan duguna. Argi iragazki gorriak argi urdin gehiena xurgatzen du. Horregatik, objektu urdinak eta berdeak ilunago argertuko dira. Argi iragazki gorriak, paisaia menditsuak ateratzeko erabilioi dira. Be lainoa eta lanbroa ezabatzen dituztelako, odeiak argitzen eta argiuneak iluntzen. Objektu gorriak argiago agerrarazten dituzte. Argi iragazki berdeak argi gorria eta urdina xurgatzen ditu. Beraz, objektu gorriak eta urdinak ilunagoak agerrarazten ditu. Aldiz, objektu berdeak argitu egiten ditu. Kolore laranjako argi iragazkiak bere osagarria den urdina indartu egiten du. Edo zein argi iragazkik tindatu egiten du pelikula eta argi iturria pelikulari egokitzeko erabilioi da. Horrela, argi iragazki laranja, eguzkiaren argia, tusteno argiaz erabiltzeko den pelikulari egokitzeko erabiliko dugu. Kontrako kasuan, argi iragazki burdina erabiliko dugu. Merkatuan argi iragazki degradatuak ere badaude. Argi iragazki hauek erdia kolorestatua daukate eta beste erdian zehar kolorea doa arian-arian erabat desagertu arte. Horrela, argazkiaren erdia kolorestaturik aterako zaigu eta beste erdia naturalagoa. Arratseko argia simulatzeko erabilioi da. Argi iragazki polarizatzailea gainazal distiratsuen isla maltzurrak murrizteko erabiltzen da. Bukatzeko Skylight izeneko argi iragazkia hitz egingo dugu. Skylightak tonu hori leuna dauka eta eguzkiaren argiak sortzen dituen tonu urdinskak murrizteko eta pertsonaien azalari kolore naturalak ateratzeko erabiltzen da. Bere ezaugarriengatik Betty Jarrita ibiltzea proposatzen da. Objektiboa babesteko a proposa delako, izan ere, merkeagoa da argi iragazkia aldatzea objektiboa baino. Efektuak egiteko lenteak errealitatea formaz aldatzeko erabiltzen dira. Merkatuan onelako lente ugari aurki daiteke irudia biderkatzen duten izartxoz jositako lenteak, foku leunekoak, barreiatzaileak. Dena dela, ez aztu, edo zein beira zati edo ekai garden erabil dezakegula era sortzailean. Obturadorearen lastertasun motelaz eta teleobjektiboaz ari garenean, tripodea erabiltzea komeni da. Merkatuan tripode mota ugari aurkiditzakegu. Inoiz gertadak iguke ez daukagula tripoderik, ahaztu zaigulako edo dena delakoagatik, eta behar dugu argazkia egiteko. Horrelako etarako komeni da gure material osagarrien artean arrozez erdi betetako poltsatxo bat sartzea argazki kamerari oinarri lau egonkorra egiteko balioko digu. Beste osagarri bat, oso egokia lastertasun motelaz egin behar dugunean argazkia, kliska egiteko kablea da. Kable horren bidez, dardarak ekidingo ditugu. Kablea altzairuzkoa da eta zorro batez babestua dago. Argazki kameraren kliska egiteko giltzari ari bidez lotzen zaio putz egiteko pusikak, zapi garbiak eta pintzel leunak, objektiboa beti garbi izaten lagunduko digute. Lanabesak alde bateti bestera ibiltzeko, poltsa egokia inguratzea komeni da. Merkatuan era askotako poltsak aurkituko dituzue. Daukazuen tresneriaren arabera egokiena aukeratu baino ez duzu egin behar.